preservazione nostra, uno de omnes famulus tuos delictorum catena contribuit, misereato tue pitietati clemente absolva, per Christum Domino nostrum. Amen. Ze? Nahi dozue apur batara? Ez, ja ba ez da bezkaintzera, bestela, igual erregin jok, bape bari gelitzuko bata. Ba, maiordomuak esan zozkun, ia urtengo erregin lanak eingo gino zen. Ia ba favorez, aurtengo San Martzialgo alkate izango ginean, oitxura zarrai jarraitzuz, hortako eskonberri xabia diela eta. Gainera, zuetako askok, ez da zue bihar bada ezotuko, aspalditxuan galduta dagoen oitxura hori. Ikusi, hementxe dago erregetxia. Erregetxia, esango do bat ematek ez da, ze errege bilidopa hemen? Alfonso III. Jan Carlos bentzat, etxo sekula aurrezkoan ikusitza? Ez dozu entendido? Ez da hori. Beitxu, urtian eskodutako azkenengo parejiak eta alba auzokoak eitzen ditu erregin lanak. Bueno, lanak. Ba hoxe, txokolati hartu eta aurrezkoa presididu eta horako txiak. Gu hasieran, Benigno eta Bixok hemen lotzatuta. Eta pizkat eta ze figura eukiko eta ginuan da, holaxe genden baina gero gustora. Zeba, San Martzialek hainbeste ez duen bereziara. Bai, San Martzial bera izan zen, alkarrean abulten zozkuna. Ontxe 3 urteko horrema izan. Akoratez, Pantxika? Eta ez pentsau bakarra gandik, Ez. Zenbat bergarar jarriete dau San Martzialek eskonbidian. Ezango nauke, hemen aurrian zareten, geixentxun aitxapuntako dara. Neube mutil zarkarreran, bastante aurrean injoian. Eta San Martziale jirausostan Andria. Eta ganorazko gainera, Munduan, santu honak asko izango die. Baina San Martzialen mogokoik, bapez. Eta San Martziale una bergarren dago, zela esplikatu neko banik. San Martziale una bergar... Santa Baina ze, txokolatean jaten? Urmien moduan? Gusto, baina. Zetxara, nahi du? Katiluka atxoa? Ez, zendo bizagon hori nire estarri dako. Estarri zuru oso estua jaukana! Beste restasun batekin sartzen duen ardau beltza. Ibera trago batzuk hartu behako izun, Tira, nik etxo eta alkoholik edaten. Alkohola neupez, Alkohola probau ez. Beti esan zonat. Alkohola urratuen dago. Baina ardau beltza,
gauzia derra! Bai, makinatxo bat historiza eta celebrekeixa dare, San Martzialen inguruan. Bai, hoxe. Eta izan be, dano dakezue ondo, San Martzialko txokotxo hau, zelako leku politx eta misteriosuan dagon, bere inguruko kobasulo eta guzti gainera. Eta leikiena da, aintzina be, hemen erremitxia eta kristautasuna eta danak izan aurretipe, hau leku magikua izetia. Eta Moskorra Arrapo eta Nobizia topatzia, aspaldiko kontuak izetia. Baina San Martziale baduzka beste habilidade batzupe, bai hoxe. Eta horteko bate merezido bere esplikazio txua. Kontua kontu, kustinua da bentzat, isipulia ero beste azaleko gaitzen bat zaukenak, San Martzalea etortze ziela egun horretan. Santua eskian. Santuan lanpagako olisotan zapi zuri bat busti, isipulioi ondo igurtzi, gero itxurrira joan, han uretan bustitza bestein, eta gero zapixoi, han zazi gainean lagartzezan. Ez daki bape, baina pentsatze jata, urte guztian arpegiri garbitxo ez da benape, egun hori aprobetxatzen da dela. Neuk egixe esan da, ez do probau, premia ipez da, ez do probau. Baina oso ona dala dinue. Eta gaina ni pentsatzen dut, fediak inainezkero, seguru efektu egingo da bela. Baina, ura bakarrik ez ditxuitzen milagroak San Martzialen, Ikusi, handator burdixa, karga inja. Geinean, zara gisa, arro da bela. Joango jako arroka iso kilultzeako, ez da upelaje eruengo berakoan. Izan be, gu isok, San Martzialgo erreginak izenez bakarriga, San Martzialgo benetako erregia beltza da. Eta ez xurrat ez, Baltasar solamentian.
Ze, baina, ze esaten dok? Ze, goizetik neskei begira? Ze usten duzu, zuendakoa dela da? Ez, euretakoen goitxuk, hartolapiku hoi. Bale, bala, basegi hor, baina adurra zikatu, adurra zikatu. Bixente, gaurkuan, Carmeni zehoz esan biako japa. Carmeni? Zehoz esan, Carmeni? Bueno, ze uste dok, bestiok tontua gala ala. Bueno, Anton, meses eta favorez, bakian lagaidak, Bakian lagaidak. Iba, ez dauka begitxarra, Edarra joa, Carmen. Iri be gustatzen jakala? Ez, nik Maritxu nahi xao joat. Ija guai, zelako garrai hueltatxua daukan, eta zelako movimentua horrekin txinpartak eta aleizkek. Carmen be, onajak, baina etxaixat, gat gutxi ikusteko txatorri. Gaz gutxi, Ba, hola hobe. Eurera. Da ni neurera. Gaurkuan saiatu biako baina, bestela, beste mozoloen batek eruan gozk. Uste jua, ontxe be, begira da hola. Nahi dut, nik zehoz ezatia. Euriakin konponduari. Da ni zela baitz. Arrelauko, no? Bai, baina, etxagitxak. Ni neskekin lotxati utzano. Eta etxagitxak, ze esan, zela hasi. Tranqui, Leonadi, tranqui. Neuk lagunduko estateta. Venga, ja. Gero, aurreskua dantzauia joan. Esan gotzet, sokako lagunei, Maritxu eta Aratzeko. Gero, dantzarakuan, Carmen bere laguna danez, geurekin etorriko da eta neuk presentoko estat. Entenditzen doztak? Ez dokidea txarra, Ez dokidea txarra. Amama daukak eta, amama. Iba, ez dauka gusto txarra, Aspaldian, tijauari nahoan, baina... Edarra joa Carmen be, Keixe guztu barik, Tranqui, Leonai, tranqui. Hori barik be, bajaukan mehikua. Bueno. Gainera, zerape, etorriko itxut. Osintxu arbia iztarek. Takik? Osintxuarrak? Bai, Sanblazetan ezagutu biluzenak. Mikas! Are, neska katxarruak.
ez Jerusalem bai. Ni etxuan ez errezan. Etxu bat ez egin. Da zein esan jote bat, Carmen operatzeko. Nik ez behintzat, komain dios. Nahi zean nahua, Maritxu da bole. Maritxu, beti Maritxu. Gero hartan, olako kalabazako jostak. Da hiru gozaineko mozola.
nik dakitzen bate, erra egongon. Begiratu izan Bixentei dizimuluakin. Ez zonpenaik emoten? Neharritxeko be, gutxi falta jonda. Baina, ikuste daun Bixente nerekin gustatzen dala? Dudiala! Parian pasatzen eizen bakoitzian, tomatea baino gorrixaua jartzen donda. Aurrezku denboran, aurazonan kuadrua. I, Antoni begira. Ta Bixente, hiri begira, aurpegi batekin. Doloretako ama bertxini emoten jonan. Iba, egisa esango nate. Nik oinarte, ustena jonan Anton iratzek izediela. Baina eski ontxe, txakina zepentzau. Hiri be, gustatze jamaina? Bai, muti ederado baina etxakina zezan. Hankak, harina jauzkan. Baina etxakinat buru ez daukan harinaua. Santa Navaja! Oindala 40 bat urte pasau izan. Badator abadia Santa Mainen gora, erdi ilunetan, goizian goiz, jente piliatzean da bela, liburu handisa eskuan da, letania kantauaz. Santa Marina, ora pro nobis, Santa Lucia, ora pro nobis, Santa Gervasio Protasio, ora pro nobis da. Hor, San Josepe inguruan ero, estroposatzen da harripunta bat egin, eta liburu handizoi fra eta lurrean, nundan ipez. Hor sotan apian ero, ez da ipa nunda, hor da bilarritza ez du gizonoi, ez zintopau liburu bat. Zelabe, abadia, bakizu, zelabe segidu bierda, zutitzu eta ala jarraitzu izaban. Santa Nadala! Santa Navaja!
Carmen. Y Ares. Y Uzi. Y no se gustan. Txekona, agarragoa, poliki txeko gauza, esango naizela. Esto, ¿no lo pensaste? Ay, bueno, ekiak
date etxetik urten aurretik. Kontuz ibiltzeko. Gauzak errezitzen diela, baina gerokuekin be akordatzeko. Uste dut, ondo entenditzeko moruan esan jatela. Alpere jai. Alpere ondo esatia gaizki entenditzeko. Ja, beste gozat. Euk helengo noiz bila honan bakin? Hombre, akordauko ez non ba? Baina orduan gauza beste modu baten zitsunan. Etxe honan hainbeste maliziek eta beste postasun baje honan. Tardau zinuen ba? Ai, ze esaten don? Txak bat ajuen argituta ondoren. Keixalapurtean gozainaten ala? Bueno, tira Maria, zein goginunan baguko itxauot? Akordatzeiz? Zelako mutil ederra zan, rubixua? Baineska, amaika pena, da egun triste pasadan eustan nahenei. Ramon osla zoan haura? Erraimundo zonan. Gero Donostialdeko sorgin batek. Enredo joanan, dan joan zonan Donostiara bizitzera. Euria errua. Mosoli izen espaitanan, iulo basirri ondoen, da hemen geratxiko zonan Bergaran, Donostia jongabe. Ai, Maria, gaur beste jakin izen banu, etxostanan ez, iesikingo. Bueno, terminó.